Arluxiet tziklopedikoak entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, musila, izena, bat, zoologian, bibalbioen ordenako zenbait moluskuren izena arrunta. Itxas ondo areatxu edo loitzuetan bizi dira eta oso janari preziatua dira. Txirla. 2. Soinekoaren edo gonaren azpian eramaten den poltsa txikia edo poltsikoa. Patrika lehenengo adirari erreparatuko diogu. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondonengo sinonimoa topatu dugu musila hitzarentzat. Txirla. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Euskarazko prosan gaur edo Euskarazko prosa dinamikoan ez dugu musilan hitzaren adibiderik topatu. Beraz, gaurko hitza testu inguruan kokatzeko adibidea asmatutakoa da. Musiak alde batera utzita, etzion deusi ere muzin egin osabak.